Banandu behar izan zirenean, mutila anbulantzia batean eraman zuten segituan, konorterik gabe, oso larri. Eta orduan, ezbaik iniziatiba hartu eta ordura arte inoiz egin ez zuen zerbait egin zuen. Itzultzera zijoan herriaren izena paperpuska batean idatzi eta Tomasen Alkandorako patrikan sartu zuen. Etzuelako galdu nahi, ez da mutilak bere aztia nahi ere. Denbora igaro zen. Egun, aste eta hilabeteak pasa ziren ezbairentzat, baina denbora apur bat besterik ez maitagarriarentzat. Maitagarri segundo bat orduak izan daitezke guretzat, asteak txolarrearentzat, hilabeteak antzoarentzat eta urteak inurrientzat. Ezbaik, ez zuen Tomas antzi, naiz eta beste mutil batzuk ezagutu maiz berarekin maitemintzen zirenak. Hoietako batzuk oso tematiak ziren, alfombra hegalari saltzaile bat, ahoaz zabaldu barik operako ariak abesten zituen abeslari bat. Jendeak vampirua izango ote zen esaten zuen detektibe pribatu bat. Bakoitzak bere erara, etorkizun, erakargarri eta zoriontsua eskaintzen zion. Baina ezbaik, sekula etzien maitasun eskari hoiei jaramonik egin. Ez da, kasatinango printziaren ari ere, naiz eta hark oparik kontaezinak eskaini. Azkenean, printzia atzekabez gaixotu zen, ezbait tronuan bere ondoan ez izategatik. Izan ere, bihotza horrelakoa da, egoskor samarra eta are gehiago, ezbai bezalako neska batena, festetara joan eta aspertu egiten zen.